Beamont sailburua babesa eta solidaritatea erakutsi die SOS Nafarroko langilei. Langileen profesionaltasuna eta lan ona defendatu ditu ospea kentzeko kanpaina egiten ari zaizkienen kontra. Barkos lehendakaria Navarra Arenan izan da instalazioa irekiko duten astean. Bizitan arekin batera izan dira Kultura, Kirola eta Gazteriako kontseilaria Ana Herrera eta Iruñako alkatea Joseba Siron. Basoan ikuskizuna gaur Garaikide programaren barruan, Kondestablen arratsaldeko 8:00. Elikagaiak erosteko garaian Iruña 18. dago garestienen zerrendan. Pozo Blankon sexu gehiegikeriak egotzita San Ferminetako erasotzaileak auzipetu dituzte. Gobernuak argazki eta mikrobideo lehiaketak antolatu ditu erabilera bakarreko plastikoak eragindako kutsaduraz kontzientziatzeko lehen hezkuntzako, 3. mailatik 6. mailara bitarteko ikaslei eta DBH-ko 4 mailetako ikaslei zuzenduta dago. Arratsaldeon, goazen irailaren 26ko titularrekin. Beamont sailburuak babesa eta solidaritatea erakutsi die SOS Nafarroako langileei. Langileen profesionaltasuna eta lan ona defendatu ditu, bere hitzetan ospea kentzeko kanpaina egiten ari zaizkienen kontra. Mari Jose Beamont Andreak lehendakaritza funtzio publiko herrizaingo eta justizia sailburuak SOS Nafarroko langilei babesa eta solidaritatea erakutsi die. Atzo goizean, hango instalazioetan ospea kentzeko kanpaina egiten ari zaizkienen kontra. 112 SOS Nafarroko egoitzan izan da Agustin Gastamintza jaunarekin, herrizaingoko zuzendari nagusiarekin eta Isabela Naut Andrearekin babes zibila zerbitzuko zuzendariarekin. Tokian bertan eta zuzenean langileen profesionaltasuna eta lan ona aitortzeko. Langilei azaldu bezala, lan bikaina eginagatik ospea kentzeko kanpaina arduragabea egiten ari batzaizkie ere. Sailburuak iritzi du kasedako tiroketan larrialdi zerbitzu guztiek modu eredugarrian eta eraginkortasun osoz jardun zutela. Bai foru poliziak, bai SOS Nafarroak. Minutu batean, baino gutxiagoan, foru patrullei eta Guardia Zibilaren zerbitzuetako zentro operatiboari alerta jo eta 17 minutuan, baino gutxiagoan hilketaren ustezko egileak atxilotuta zeuden punturaino. Beamonten atsegabetu agertu da ezin izan dutelako 3 pertsonen heriotza ekidin. Eskerrak eman zizkien dei egin zuen hiritarrari eta ari arreta eman zion langilari. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiot dei egin zuen hiritarrari azalpen argiak emateagatik eta baita arreta eman zion langilari ere. 25 segundotan deia foru poliziaren aginte eta koordinazio zentrora igorri zuelako. Halaber eskerrak eman nahi dizkiot aginte eta koordinazio zentrori, minutu batean Guardia Zibilaren patrullei eta zerbitzuetako zentro operatiboari alerta jozielako. Eta azkenik larrialdietako gainontzeko langileak zoriondu nahi ditut modu eredugarrian erantzun zutelako. 55 langile, 7 areto buru eta 25 mediku koordinatzaile inguru eta suhiltzaileen zerbitzu arduraduna dituen talde batek 112 telefono zenbakiaren bidez larrialdiak hartatzen ditu, urteko egun guztietan 24 orduz. Gainera foru poliziaren aginte eta koordinazio zentroa larrialdietako kudeaketa sistemaren bitartez 112 aretora konektatuta dago. 2017an, larrialdietarako 112 SOS Nafarroa telefono zenbakiaren bidez, 2672 dei eguneko hartatu ziren, batez beste, eta urtea datu hauekin amaitu zen, 935.419 dei jaso ziren guztira. 342.881 gertakari kudeatu ziren eta larrialdi zerbitzuetako 183.273 bitarteko mobilizatu ziren. Barkos lehendakaria Nafarroa Arena pabilloian izan da instalazioa irekiko duten astean. Bizitan arekin batera Kultura, Kirola eta Gazteriako kontseilaria den Ana Herrera eta baita Iruñeko alkatea Joseba Siron ere izan dira. Nafarroko lehendakaria Uxue Barkos Navarra Arena pabilloian izan da Kultura, Kirola eta Gazteriako kontseilaria Ana Herrerarekin eta Iruñeko alkate Joseba Sironekin batera.
Instalazioa kudeatzen duen Nikdo enpresako taldeak gidatuta aurreikusten diren erabilera berrietarako ikuskizun ezberdinak, biltzarra, jardunaldiak edo moda pasarelak Navarra Arena egokitzeko egindako lanak ikusi dituzte. Bizitan zehar burututako azken jarduerak ezagutu ahal izan dituzte, esate baterako, eraikinaren edukiera isteko eta iluntzeko edo hobekuntza akustikorako aukera ematen duten gortinak. Preringin parrilla eszenatokietarako zintzilikatzeko puntu ezberdinak dituena edo erabilera anitzeko aretoetako ekipamentua 50 eta 320 personarentzat, pabiloiko lehenengo eta bigarren solairuan. Azken hori, Nafarroko erresuma deitzen da eta Nikdoren eta Nafarroko turismoaren artean komunitateko turismoa sustatzeko eta pabiloiko jarduerarekin duen lotura agertzeko egindako lankidetza akordioa erakusten du. Horrez gain, in situ ikus ahal izan dituzte mugikortasun murriztuko personentzako espazioak edota bideo markatzaile funtzioa duten 6,4 metroko pantailak, pilotalekuan zein pista nagusian jarri dituztenak. Halaber egiaztatu dute, pilotalekua jada prest dagoela irailaren 29an, larun batean egingo den Master Coderen finalerako. Hain zuzen ere, pabiloian burutuko den lehen ekitaldi publikoa izango da. Oro bat, bizitan zehar, Nafarroko Kirolaren eta Gazteriaren Institutuko Kirol eremuaren egoitza berrian eta Kirolaren etxean izan dira, federazioen egoitzan. Navarra Arenan jada kokatuta bai daude eraikina, kudeatzen duen federazioekin instalazioen erabilera hitzartuta orain arte, Kirolaren etxearekin egin izan den moduan. Gaur Iruñean NAK jaialdiaren baitan basoan taldeak musika emanaldia eskainiko du euskeraz. Beñat Atxiari, Joseba Irazoki, Julen Asiari eta Miguel Artiedaren lana basoan, arratsaldeko 8 izanen da kontzertua Kondestableren jauregian Debalde. 3 sortzailea batu dira basoan, Ipar Ameriketako Robi Baxo, gitar jotzaile akustiko aintzindariaren lana, zein pensamenduari loturiko kontzertu batean. Esperimentaziotik bide berriak proposatuz. Musika komunikatzeko lengoaia unibertsala eta bateratzaile gisa ulerturik ezoiko teknikak, afinazio irekiak eta eskala bereixiak erabiltzen dituzte. Mendebaldeko konposizioa eta bluesaren ukitua duten solasaldi musikatuak osatzeko. Ezinbestean harrapatzen gaituzten kantuen hitzek itxaro borda dute idazle. Jakin minak gidaturiko sortze prozesuen originaltasunaz, musikaren energia elikagaia bilakatzea lortzen du hirukoteak. Beñat eta Julen Asiari, baxen nafarrak, aita semeak dira, biak musika proiektu berritzaileen sustatzaileak. Folk musika kontestuetan improvisazioa lantzen duen abeslaria aita eta perkusio jolea eta abeslaria semea. Jasa, euskal eta afrikar musikarirekin funtzionatzen duena. Joseba Irazoki beratarra, gitarra jotzailea eta musikaria da, eskarmentu handiko, esperimentazio mota guztietarako beti prest dagoena. Josebak eman du eta lehentako eman du seinale azkar bat. Robi Baxo. Bidari pentsatzen dut hemen erreka xoxolatuz, haren biairen bizi engaiatua, haren poesia mistikoa, haren askatasun, bere askatasun, barneko askatasun nahia. Beñat, zut ezautu nula, lehenbiziko aldiz, Robiko festivalan. Beraiek antolatzen duten itsasuko festival horretan. Eta lehenengo aldian ikuste ikusle bezala joan nintzela, ez dakit seguro, baina Beñat abesten ikusi nuen. Den inguruan ikusi da nun kantaririk berexi nahi dutu zitzaidan edo, bueno, flipatu nun. Libreki abesten duela, ez duela ez dakit prejuiziorik edo mugarik jartzen bere kantuari.
bildu gira. Eta plazer handi batekin kontatu dut bere gitarra musikarekin, bere oiu eta bere indarrarekin. Gauza simplea. Julen Asier ditzen naiz, eta disko horretan bateria eta kantua emanen ditut. Joseba ezagutzen nuen ala ere itzenez eta bere lanak baita ere ezagutzen dituen. Hau da lehen proiektua zinez musika egiten dugunen garatzen. Aresti itxaron bordare eta Josean hartzen ondoan kokatzen dut nuk Robi baso maiti. Elikagaiak erosterakoan, hiri garestien zerrendan Iruña 18garrena da. Kontsumitzaile eta erabiltzaileen elkarteak ikerketa lana egin du. 252 produktu aztertu ditu. 1176 saltoki handitan. 74 hiri daude zerrenda horretan. 18garren ageri da Iruña elikagaien erosketa egiterako garaian egindako ikerketan. Hiririk garestiena jakiz saskia betetzeko getxo da kontsumitzaile eta erabiltzaileen elkarteak egindako ikerketa lanaren emaitzaren arabera eta merkena Jerez de la Frontera. 252 produktu aztertu dituzte elikagai freskoak, marka txuriko artikuluak eta beste. 1176 saltokian aritu dira lan hori eginez eta datuek argitu dute Iruña garestienen artean dagoela zehazki 18garren postuan. Iruñan 18 saltokitan aritu dira prezioak begiratzen. 118ko puntuazioa jaso dute berbera lortu dute Santanderrek, Lleidak, Teruel, León, Toledo, Badajoz, Malaga eta Kordoba guztiak Espainian. Hala, Irulean egindako ikerlanaren emaitzaren arabera 118 puntutik behera gelditu dira 9 saltoki Arrotxapeako Alkampo, Sanduzelaiko Mercadona, Ansoaingo Mercadona, Barañaingo Carrefour, Dia Maxi, Eroski, Leclerc, Eroski City eta Dia Marte. Pozoblankon sexu abusua egin izana egotzita 2016ko Sanferminetako erasotzaileak, Lamanadako kideak auzipetu dituzte. Pozoblankon sexu gehiegikeriak egotzita Sanferminetako erasotzaileak auzipetu dituzte. 2016garren urtean urte berean egin zituzten bi erasoak, lehenengoa maiatzan Pozoblankon Kordoban, bigarrena uztailan Iruñako Sanferminetan. Atzeko moduan biak, taldean emakumezko bat erasotuz eta bideoak grabatuz. Iruñako Sanferminetako 5 erasotzailetako 4 auzipetu dituzte orain Pozoblankoko auzitegian. Iruñako epaileak Sanferminetako erasoa ikertzen ari zela argitu zuen Pozoblankoko erasoaren bideoa eta orduan zabaldu zuten auzia. Jesus Escudero, Manuel Guerrero, Jose Ángel Prenda eta Alfonso Jesus auzipetu dituzte sexu abusua eta intimitatearen kontrako erasoa egitea egotzita. Orain aldei 10 eguneko epea eman die epaileak epaiketa egitearen edo auzia artxibatzearen alde dauden argudiatzeko. Epaileak auzia ikertzeko deklarazioa hartu zion biktimari baita erasotzaileari ere, ekainan emakumearen gandik 500 metro baino gutxiagora hurbiltzeko debekoa ezarri zien epaileak. Iruñako auzian sexu abusua egitea egotzita 9 urteko zigorra jarri zieten 5 gizonezkoari. Bortxak eta beharrean sexu abusua zigorra jartzeak jendea haserretu egin zuen. Baita erasotzaileak zigorra edukiarren libre egoiteak ere. Gobernuak argazki eta mikrobideo lehiaketak antolatu ditu erabilera bakarreko plastikoek eragindako edo sortutako kutsaduraz kontzientziatzeko. Lehen hezkuntzako 3. mailatik 6. mailara bitarteko neska mutilei eta DBH-ko 4 mailetako ikasleei zuzenduta dago ekimena. Nafarroko gobernuak landa garapen, ingurumen eta toki administrazioko departamentuaren bitartez ikasleei zuzendutako argazki eta mikrobideo lehiaketak antolatu ditu. Erabilera bakarreko plastikoak eragindako
kutsaduraren ondorioz kontzientziatzeko. Zer egin dezaket nik nire eskolan erabilera bakarreko plastikorik ez erabiltzeko? Plastikoak eragindako kutsadurarik ez lemapeko ekimen honen bitartez, ikasleen sormena eta ingurumenarekiko harremana sustatu nahi da. Eguneroko ekintzek eta plastikozko hondakinek ingurumenean zer nolako eragina duten bistaratzeaz gain. Deialdia argitaratu du Nafarroko aldizkari ofizialean. Argazki lehiaketa lehen hezkuntzako 3. mailatik 6. mailara bitarteko ikaslei zuzenduta dago eta mikrobideo lehiaketan derrigorrezko 2. hezkuntzako ziklo osoko ikaslek parte hartu ahalko dute. Lehiaketan parte hartzeko ikaslek argazki bat edo mikrobideo bat aurkeztu beharko dute, aldaketa sustatzeko moduko 2 mezu hauetariko bat agertuz. Zenbait ohitura aldatzeari buruzko mezua, besteak beste, hamaiketakoa biltzeko papera eta erabilera bakarreko plastikozko botilen erabilera. Ikastetxean antolatzen diren ekitaldiak, ateraldiak, edo gaur egun material hoiek erabiltzeko moduak berak ingurumenean duen eraginari buruzkoa. Ikaslek honako alderdi hauetako batzuk agertu beharko dituzte beren lanetan. Egunero erabiltzen ditugun plastikozko objektu hoiei lotuta. Murrizteko, berrerabiltzeko, birziklatzeko eta berreskuratzeko aukerak. Urrezko 4 arauak. Baita objektu hoiek itsasora zein zabortegietara botatzearen ondorioak ere. Lanak aurkezteko epea asteazkenetik irekita azaroaren 30 arte luzatuko da. Proposamenak landa garapen, ingurumen eta toki administrazioko departamentuan aurkeztu beharko dira. Aurten 2. edizioa beteko duen argazki lehiaketak 2 kategoria ditu. Lehenengoan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailak barne hartzen dituena eta 2. 5. eta 6. mailei dagokiena. Lanek originalak eta argitara gabeak izan beharko dute. Argazkia inprimaturik aurkeztu beharko da gutxienez, ere 20x30 zentimetroko tamainan, eta 30x40 zentimetroko kartoi mezuri baten gainean. Lanen gaia, konposizioa, originaltasuna, sormena eta irudimena baloratuko dira. Kategoria bakoitzeko irabazleak tablet bat eta diploma bat eskuratuko ditu eta ikastetxeak naturari buruzko liburu sorta bat. Bestetik mikrobideo lehiaketa DBH-ko lehenbiziko mailatik 4. bitarteko ikasle zuzenduta dago, gazteek banaka zein taldeka parte hartu ahalko dute. Talde gehienez 3 kide izango dituzte. Lehiaketa irabazten duen taldeko kide bakoitzak tableta bat eskuratuko du eta ikastetxeak HD bideokamera bat eta naturari buruzko liburu sorta bat, baldin eta ikastetxeak irakaslearen baten bitartez mikrobideoren elaborazioa sustatu edo erraistu badu. Bideoek 2 minutuko gehienezko iraupena izanen dute, euskaraz edo gaztelaniaz aurkeztu ahalko dira eta nahi izanez gero, bideon erabili ez den hizkuntzako azpitituluak sartzen ahalko dira. Zeroa oskarbi edo laino gutxikin egongo da, hego-ekialdeko haizea bizia ibiliko da, temperatura maksimoak nahikoa edo nabarmen igoko dira. Ostegun goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da, arratsaldean bero laino batzukin. Hego haizea ibiliko da, orduak pasala, indarra galdu egingo du eta aldakorren geratuko da. Temperatura minimoak nahiko igo eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Beamont sailburua babesa eta solidaritatea erakutsi die SOS Nafarroko langilei. Langileen profesionaltasuna eta lan ona defendatu ditu, ospea kentzeko kanpaina egiten ari zaizkienen kontra. Barkos lehendakaria Navarra Arenan izan da instalazioa irekiko duten astean, bizitan arekin batera izan dira, Kultura, Kirola eta Gazteriako konsellaria Ana Herrera eta Iruñako alkatea Joseba Ziron. Basoan ikuskizuna gaur garaikide programaren barruan, Kondestablen arratsaldeko 8:00. Elikagaiak erosteko garaian Iruña 18. dago garestienen zerrendan.
Pozo Blankon sexu gehiegikeriak egotzita Sanferminetako erasotzaileak auzipetu dituzte. Gobernuak argazki eta mikrobideo lehiaketak antolatu ditu erabilera bakarreko plastikoak eragindako kutsaduraz kontzientziatzeko lehen hezkuntzako, 3. mailatik 6. mailara bitarteko ikaslei eta DBH-ko 4 mailetako ikaslei zuzenduta dago.